Haupi, egunon guztioi. Izena, neska kabrentzat da, Algortakoa naiz, eta hemen, Algortan, Global Equilibrium daukagu. Kirol errutina bat erakutsiko dizuet. Etxean daukagun denbora librea betetzeko. Egingo dugun lehenengo gauza aldakaren mugikortasuna lantzea izango da. Hau suabe mugituz. Alde batera eta bestera. Suabe. Borobilak irudikatzea bilatuko dugu. Alde batera 5 eta gero norabidea aldatuko dugu. 2 norabideak lantzen saiatuko naiz eta ez bakarra. Ondoren, ipurdia ateratzen eta izkutatzen saiatuko gara. Ipurdia atera eta izkutatu. Pelbisa mugitzen. Pelbisa mugitzen. Lagungarria izan daiteke eskuak horrela kokatzea. Atzamarrak lurrera edo aurrera begira dauden sentitzeko. Saiatu mugimendu hau modu oso suabe baten egiten. Mugimendu sakarra izan ez dadin. Pelbisa modu suabean mugitzea bilatu behar duzu. Jarraitzeko, lurrean eseriko gara eta belaunak alde batera eta bestera eramango ditugu. Oinazpiak alboz geratzen direla sentitzen dugula. Zortzi edo 10 errepikapen egingo ditugu alde bakoitzera. Orain, eskuak elkarri lotuko ditugu eta ipurdia atzera eta aurrera eramango dugu. Ipurdia atzera eta aurrera. Ipurdia atzera eta aurrera. Ipurdia atzera eta pelbis aurrera. Ipurdia atzera eta pelbis aurrera. Segiduan, hanka bat aurreran kokatuko dugu eta besoa gerrian. Beste hanka atzean eta kontrako besoa gora. Gutxinaka pelbisa jaitsiko dugu. Atzera bueltatu eta suabe pelbisa jaitsi. Alde batera eta bestera, aurrean daukasun hankaren eskua gerrian. Kontrako besoa gora eta pelbisa jaitsi. Eta bueltatu. Pelbisa jaitsi eta bueltatu. Amaitzeko, zutunik gaudela, oina atzera eraman da, belauna jaitsiko dugu eta gero gora eramango dugu. Oina atzera, belauna jaitsi eta gora eramaten du. Oina atzera, belauna jaitsi eta gora eramaten du. 6 edo 8 errepikapen egingo ditugu hanka bakoitzeko biak txandakatuz. Espero dut zuen gustokoa izatea.